Adarrak okerrak akerra ditu, okerrak akerrak adarrak ditu, hau korapilo ederra, Xabi. Bai, Maialen, arratsaldeon, eta Sanson zein zan? Sanson zan. Baina Sanson espa Sanson zein izango zan. Oso polita. Bueno, hau korapiloak, baina hau korapiloak astero balio digute guri bihotzeko korapiloak askatzeko. Eta gaur beste aste arte batez, bihotzeko korapiloak askatzeko. Alaxe da. Eta imaginatu, zure bikotekide oiarekin txakurraren kustodia partekatzen duzula. Eta bikotekide oiak txakurra galtzen duela, ze korapiloa. Ba, antzez lan berriarekin datoz, biba Miren Gogenola, Asier Hernández, eta Agurtzane Intxaurraga, biba Toto! Biba! Ze korapiloa, Beraz, irudikatu behar dugu Toto galdu egin dela, ezta? Bueno, ea aurkitzen duten, ea galdu den. Kusiko dugu. Bere ala jakingo dugu. Bai. Ea, bertsoarekin hasiko gara? Bai. Ea ba. Maialen badituzu pare bat maskotan. Katu bat ta arrain bat kristalari joka. Nik ere izan nuen metroko dortoka. Berdinak zeuzkan proa eta popa. Txakur bat daukat rasa, katua anita. Arramazka asita aze dinamita. Lanera etortzen aiz etxean utzita. Begira egongo dira sofan eserita. Seguro bai, dira, Anita. Bazene, gura bitarte, bibagu, eta bibazuek! Gai korapilatxuek ez dute amaierarik eta osasun mentalari erreparatzen badiogu, oraindik eta gutxiago horregatik jarraitzen dugu beste astearte batez, gure korapiloak atalarekin ikasten jarraitzeko prest. Eta noski zorionez gure tertuliakideek asko irakasten digute, asko ikasten dugu beraiekin. Arratsaldeon Irukote, Maiten Ormazabal, Idoia Madarieta, Iñigo Antxorregi. Zer modu zaudete? Ondo, san, zein san, Bai, ez da. Eta badira gehiago, matxalin eta katxalin eta tzakatza, bueno, beste batzuk ere badira. Beste baterako utziko. Maitan ezin da gaurko gaia? Bueno, gaur korapilo potolauetako bada, ze, bueno, agerraldi psikotikoez hitz egingo dugu. Eta zer da agerraldi psikotikoa? Gai hau askotan entzuten da, edo bitz hauek askotan entzuten ditugu, baina benetan badakigu zer dian agerraldi psikotikoak, gaur pixka bat horri buruz egingo dugu. Eta zer dian, zer da zuentzat agerraldi psikotiko bat? Nigo goratzen dut, guke gure lanien talde superbizinioiek eta talde formakuntza eta sarritzen eduki izaten dugu. Da behin gure zuzendari tekniku danak jarri duzkun adibide bat, eta nik inoiz lanin nagon pertsonekin erabili dut, ez da? Imaginau txalupa bat, potine, ez da, estraineru balizoko dago, igulbe bai, ez da? Eta arrakalatxu bat badauko, zemat eta pixu gehia sartzen dutzogun, urgehia sartuko da barrure, eta gehiago hundiduko da, ez da? Orduan, gure psikismoa izalik da txalupatxu hori, agerraldi psikotiko izalik da ondoratzen danien, baina hemen dukoguz faktore bi, bata zemat karga jartzen dugun ganien, eta hor dukoguz faktore estresantiek eta beste batzuk ikusiko dugu zenak, eta itxasue zelan dagoen, ez da? Gure ingurue, zelan manejeten dugun, edo zelako lasaitxasune topau aldugun. Niri, adibide horrek asko lagunduzten apurtxu bat ulertzeko, ez dala bakarrik, sarritzen entzun dugun pertsona zoro bat, iseti ez da? Jendeak etxetik jakiteko pixka bat, agerraldi psikotiko bat da, esango genduken errealitatearekin, momentu bat iristen da errealitatea puskatu egiten dela, eta ikusten ditugu edo sentitzen ditugu edo entzuten ditugu errealak ez diren gauza batzuk momentu horretan. Eta honek orain arte estigma handia izan duen zerbait izan da, ze zoro hitza erabili da hau esateko, eta gaur hemen gaude esateko hori ez dela zoro izatea. Hau gure garunak egiten dituen beste gauzetako bat dala, ez? Eta hau ere tratamendua daukala eta bizitza normal bat eraman daitekela hau izan da ere, beste karakteristika bat dalako.
Zuk zer dakizu Inigo agerraldi psikotikoei buruz? Nik oso gutxi. Nik aitortu berraget, gaurko gaixe dela, oinarte nezat ez ezagunena. Beste gaixe landu ditugunak, gertu edo urruno, baina minimo bat ezautzen nuen, ez? Gaur natorni ikisteko prest, ikisteko gogukin eta belarrixek zabalindez. Seguru nago ikasgai harra izango gala gaurko programia. Bai, pare bat datu emango ditugu. Lehenbizikoan Maitane orain esan duzunarekin lotura dauka. Definizio laburra. Agerraldi psikotikoa denbora batez errealitatea apurtzen denean gertatzen da. Eta beste datu bat, edonori gertatu ahal zaion arren, lehen agerraldi psikotikoa lehen aldiz 18 eta 25 urte bitartean dituzunean agertzen da. Gehienetan, ez da? Hori da, predisposizio bat dagonean gure garunean normalan adin horretan ematen da. Horrek ez du esan nahi, edo norri gerta ez dakiokenik, noski baietz. Hori da kontua, edozeini gerta dakioke. Eske hau da nik uste gaur aldatu barra daukagun kontzeptua. Beti egon da estimatizatuta, ez, eta sobre osasun mentaleko zerbait danean, dela pertsona konkretu edo modu batekoari, ez da hau, ez? Osea, denoi gertatu daiken zerbait da. Gure garunak, oin egingo dugu pixka faktora hauei buruz, baina seguntza gauza gertatzen zaizkigun, bere jokatzeko moduetako bat, hau da, errealitateatikan at gelditzea. Eta Maitane, kausak zein izan daitezke? Bai, faktore asko daude. Nik bai izan detela kontaktua agerraldi psikotikoekin eta izan da normalean droga kontsumoak ikusita. Nik bai izan detela ez neregan, baina bai nire inguruan ikusi ditut. Bat, faktore hau izan daike. Konsumoak, ekarri dezake, guk momentu batean, errealitate hori, ez, erabat puskatzea. Hau da, nik pixka da jendeak etxetik ulertzeko da, gure bombilla honek 180 voltio, ez? Izan baditzazke, sartzen badizkez 250, bumba, eztanda egiten du. Orduan hau da gure buruari askotan gertatzen zaiona. Errealitatea edo kontsumo bateo zerbait pasadaren eztanda inbestekoa da gure garunak ezin du eta hortik atera egiten da. Orduan hori da faktoretako bat. Beste bada nahasmenduak. Nahasmendu batzuk badaude lotuta agerraldi psikotikoekin. Adibidez, bipolaridadeak badakar agerraldi psikotikoak izatea. Baina, ez dauka beti zerikusia gaixotasunekin eta kontsumoarekin. Askotan hitz egin dugun hontaz. Estresak, traumak, lo asko ez egiteak, ekarri dezake agerraldi psikotikoak. Eta honei bai erreparatu behar diogula asko, ze gaur egungo gizarte nola bizigea, trauma desentekin, estres desentekin eta lo gutxirekin. Eske nik uste horreatik dizola jendik hainbesteko beldurra gai hon. Eske, auskorrak. Claro, ze nazmendu, bipolarra edo beste ozi nazmendu, zenbait jende dauke, nik ez dauket, nik ez drogai konsumitzen. Baina, ostras, zein ez da inoiz estresaute hon, zeinek ez ditu inoiz lotako arazuki, ze koñor, nik neuk aspaldi hontan eukitzen ginez bi arazo hauek, luena geixo estresana baino, dana esaten hasite. Baina, klaro, eske, jartzezea informazio honekin parez pare, eta kontuatzezea auskorra zehala. Eta hori baino beldurra hondizuik ez do. Hortan bagea pixket, gure gizarti bada pixket, hortan olakua ez. Ez dugu izango ontaz eta hola... Ez dugu izango. Ez dugu izango. Alfombra aspira dutako. Alfombra aspira. Eta hori ez da hola, eta inbar duguna da gehiago hitz egin, kontzientziatzeko, zenbateko garrantzia dauka gure bizitzan erabaki batzuk hartzea, gure burua gehiago zaintzeko. Askotan, estremora eramaten ez dugun arte, ez dugu zaintzen. Ez gera konturatzen, orduan benetan konturatu bargea gaur egungo gizartea. Osea, kinta sartuta dijon gizarte badala, horrek, geroz eta agerraldi psikotiko gehiago kartzea karriko dula. Orduan guazen, pun, eta pixkat gehiago pausatzera, ez? Horrek ez du esan nahi, horregatik izan bar degunik, baina etxean denak lasai, baina... Eta nik uste beste lasaitasun mezu bat ere zabaldu behar dela, eta da, agerraldi psikotiko bat izateak, ez zaituela esan bezala zoro bihurtzen, ez dela betirako gertatzen den gauza bat, gauza puntual bat dela, eta hasi bezala amaitzen den gauza bat dela. Eta gaina, agerraldi psikotiko hauetan guazen pixka bat ere ikustea dela. Egia da, guk batzutan kapotikan egiten ditugula gauza batzuk logika bat ez daukatenak, baina agerraldi psikotiko horietek badute logika interno bat. Noski, askotan barruko beldurrak ateratzen dira. Claro, orduan, kontuz, kanpokaldean logika hori ez doanak, barrukaletik beste modu batera logika bat dauka. Orduan guazen gauzak dian bezala ikustea. Idoia, zein izan daitezke sintomak? Sintomak dagoz asko, ez da? Eta baina jot barriro esan zelan dela agerraldi momentukue
oso intentsua izenten dana, eta denbora gitzizien. Alde baten ipiniko dugu, adibidez, sintoma mentalak, ez da? Euren pentsamentu hain doi azkar, oso azkar, alkarri lotute ezin dabe, ez da konzentrau, ez da atentzin hori jarri, adibidez, ez dire izeten momentu horretan, agerraldizen momentu, ez dire izeten kapazak konbertsazio bat eri eusteko, zeuren pentsamentu hain doi ez azkar, derrepentien ingurukuk esaten dabe, baina segaitzik esan dago, honek ez duko loturarik aurrekuaz, eta ezin dabe erun, ez da hori arize edo konbertsazioen hilduen. Gero beste alde batetik daukogu ja mentalki zelan dagon realitateaz apurketa bat dago. Eta orduan realidadin zentzue galdu etzen dabe. Eta hor erabilikotez berbabi ezagunek etzen jakuzenak eta diz aluzinazioik eta delirizuk. Aluzinazio baten existitzen ez dan gauzak, pertsonak, egoerak ikusi, entzun, sentidu etzen dabez. Zarritzen esaten dabe, ahotsak entzuten dotez. Eta delirizuen, bai badago realidade bat, bai badago bere gandik kanpo realidade presente bat, baina beste modu baten interpretatzen dabe. Adibidez, aluzinazio bat izango zan, esaten badot, nire etxeko labadoriek berbaitzen deust, edo nire etxeko telebistak berbaitzen deust, eta nik sinistu etzen dut, eta delirizio bat izango zen, ni hemen nago, jente pilu dago, hemen inguruen, eta nik pentseten dut, niri begire zagozela, ze zuen artien adostute zagoze, ze zuen danok espioiek zarie, eta dago konplot bat nire aurka. Eta historia horiek lotura daukate zure zerbaitekin? Esan nahi bat eukatzen dabe. Horrezaitzik izaten da importantie, tratamentu psikiatrikue antipsikotikukin gehienetan, eta anxiliotikuk edo antidepresibukin, eta gero psikoterapia bat. Bilatzeko bebai nundik norako zentzue daukon delirizio horrek. Ze zuriek eta nirik ezberdinek izango dire, ze bakoitzak bere motxilita eta bere historia ezberdine dauko. Eta oso interesgarria da askotan, hortatik atera ditzakezula ondorio batzuk. Zein dira nire barruko beldur? Hori da. Ze horiek dira azalen. Nire mamuek zerpi dauke. Gero aurrez aurre begiratzen dut zuen, izaten zu, ez da inbeldurgarriz ez da. Ez da inbambutxarra, ateratzen da momentuan. Bai, eta beste sintoma batzuk izaten dire, sozializazioiaz lotute, karo, eurek hain sentitzen dabe, angustia, antzietate, ezin egon handize, beldurre bai sentitzen dabe, eta orduan, aizlau etzen dire, harremanetarako arazuek eukitzen dabe. Zikeria ere izan daiteke. Eta gero, fizikoki ez da beuren buru zaintzen, higiene falta bai, somatzen da, kasu batzutan, baina hori badinote, hori agerraldize pilpilin dago nien. Nik, oin, kuriosia etizak, horra naiz interneten irakurri jo gauz bat. Agerraldi psikotiko batek dauzkela nahasmendu bipolarren sintoma positibuek. Hola irakurri nun. Zentzue dauke ikuspuntu psikologiko batetik, edo Dr. Google sartu iterra. Bai, baina positibo berbiek ez dauna esan onuragarrize. Orduan, adibidez, nahasmendu bipolarrin edo gero ikusiko dugu, eskizofrenian barruen, dago sintoma positibuk eta negatibo. Sintoma positibuk erderaz esaten da los más floridos, intentzoenak, ez da? Aluzinazioik, delirizuek eta negatibu di, euren barruen izten dire, depresiboa jartzen dire, egoten da, gizartetik retiradatxu bat, horretan nahi dago esan, positibo eta negatibo, ez? Kanporaka dana eta barruraka dana. Hori da. Google leku honea eman indula. Bai. Neurri bat. Bai. Gaur, seguru leku honera eramango gaituela, gaur zuk egingo duzun elkarrizketak, Inigo. Gaur agerraldi psikotikoekin zerikusia duen elkarrizketa bat egingo diguzu. Nik uste eta aprobetxa dela beste behin, hemen di pasatzeien gonbideo da nahi eskerrak emateko, ze uste hemen egiten lan nahi, ondik eta zentzu gehiago ematexo bela, ez? Eta gaurko elkarrizketa haue ja telefonotik hitzein nunin, transmitiuzin pake bat eta ausardi bat, nik uste gaurko oso bereziz izango gala. Eta uste gaur mezue hasiratik azpimarrako deula, baina nire txokak utziko. Baietik az gaude, Inigo. Beraz, segi, zuen leku hartera, eta berehala ezagutuko dugu pertsona hori. Eta bien bitartean, Idoia eta Maitanez, ziur badugu zertaz hitz egina oraindik ere, eta baditugula ikasgai gehiago, ez da? Bai. Zalduko diguzu, Bai. Beitu, lehen aipatu dugun modun, eskizofrenia berbi hor sartu dut, eta agerraldi psikotiku eta eskizofrenia ikusiko dugu zelan ez diren bardinek.
ezberdin joengo dugu, ezta? Oso errex lotzen ditugu, eta hau da estereotipo hauetako bat kendu barra daukaguna, ez? Bai, agerraldi psikotikuek egoleikedi eskizofreniaren barruen, dire, laburtzeko, adibidez aipatu dugu zen delirio, aluzinazio, ondo ez guzti hori izaleikedi eskizofreniaren ezaugarri batzuk, sintoma batzuk, baina agerraldi psikotiko guztizek ez daukezetan izen bier eskizofrenia. Ze pertsona batek igul bere bizitzan eukido agerraldi psikotiko bakarra, edo bi edo hiru, eta horretan geratzen da. Baina ez dauko gaitz bat, eskizofrenia gaitze dago, psikosis multzo barruen sartute, ez da? Trastorno bipolarrarekin batera, eta agerraldi psikotikuk dire sintoma batzuk. Eta da, zeo zer puntuala, eskizofrenize da... Iraunkorra esango nuke. Bai. Eta kendu behar dugu pixka bat beldurra hitz hauei erabiltzea. Ze beti ez, Inogoko sondo esando, asko gustatzen zaigu gauza hauetaz hitz egitea, eta nahi dugu alfombrazpian sartu, baina guazen erabiltzea hitzak, guazen esatea, eta guazen lotura hauek egiteari ustea zen min handia egin dezakegu hau bizitzen aitan pertsona bat izezu. Imaginatu, agerraldi psikotiko bat izan bali madezu, eta iazuk erlazionatzen madezu, ez? Eskizofrenia edo beste gaitz edo batekin, ez daukate lotura junbarrik, eta loturan balima daude ere baita, agertu dalako hau dagolako, bizitzak jarraitzen du. Hau da, netzako gaurko mezu garrantzitsua, ze bestela hau oso estigmatizatuta dagon zerbait da, oso gizartean, oso. Eta zer egin dezakegu agerraldi psikotiko bat ondoan tokatu ezkero? Bai, lehenengo hau da pixka bat. Goazen normaltasun puntu bat ematea, goazen dramatismo puntu bat kentzea, ze oso morbosoak gea, eta olako egoera baten aurrean, normalen badaukagu joera morbortara juteko, eta ez, egin behar duguna da alik eta gehien lasai egon, agerraldi psikotiko hau izaten nahi dan pertsonaren alboan egon, eta larrialditara deitu hemen bai, ez egin autodiagnostikorik, ez nik kontrolatu dezaket, ez hemen deitu, hemen bai da garrantzitsua, ze momentu honetan errealitatearekin austura bat egon da, eta austura horretan zaindu behar dugu alik eta gehien tratamendu on batekin ordun deitu eta deitzen duten bitartean saiatu pertsona horren alboan egoten eta ez saiatu pertsona horrei behin da berriz errealitatera ekartzen, baizik eta sartuzu pixka bat bere errealitate horretan. Hori da empatizatzeko modu bat. Bai, ez saiatu konbentzitzen eta sartu bere historio delirante horretan. Ze bestela, errealitatearekin daukon apurketa askoz ere sakonagoa izan leike da. Eta konfiantzako pertsona bat albuen euki. Eta larrialdietara deitzen dozunien ez beldurtu ertzainek agertzen badire. Ze agertzen da pertsonal sanitariu espezializaue eta batzutan ertzainepe bai ez beldurtu horrek ez da nahi izan, ez da ez arriskutzu danik, ez da ez erreingo dabenik, ez da kasu oso grabi danik. Hori izaten da, bada ez badan. Segun eta zelako agerraldize dan, bera ez dan ez konstiente agerraldize eukidaben pertsonie, ez daki zer gertauko dan. Osea, noran aramazue, hau konspirazio bat da, eta ni eramango nauzu ez dakit baziara edo KGB-ra, eta orduan hor zaitzi da, baten bat albuen lasaitzeko eukitzi eta beren konfiantzako izen da izela. Bai, nik adibidez drogakin esan dizuenen bai ikusietela agerraldi psikotiko batzuk, hau gertatu zitzaion pertsona horri momentu horretan, agerraldi psikotiko bat izan zon, gau pasa zegon, eta hasi zen etxez etxe, osea, teiatuetatik teiatura ibiltzen, imaginatu gu bera nola geunden, eta berak zeukan Guardia Zibila beratzetik zetorrela. Etzeon Guardia Zibila gua eginen deitzen, ze hor gelditu beharra zegoen, baina berak ikusten zuen, hori gertatzen ari zela. Imaginatu gu hortan sartzen bagea, ez, saiatu bargea denok, alik eta gehien, eta gero, ez, ertzaina edo sanitarioak edo atozen momentuan, alik eta denok lasaien mantentzen. Zeberak nahikoa daukanarekin. Eta horratikan morbo hitza erabilidez, zenik ikusi ditut morbo egoera handiak alde hortatik orduan. Eta zer esan nahi duzu leku seguru bat bilatzearekin? Oberena da, bera ere, bere buruarekiko, nik zen dizuen pertsona mutiko adiez, bere buruarekin arrisku handia zeukan momentu horretan. Imaginatu erortzen dela, bera ez da kostiente teiatu baten gainean zegoela, berak ez zekin hori, baina gu bai. Orduan zu imaginatu, jumarrezuna da, gutako bat igozan, bere ondo zan, eta sartu zioten etxe batean, ondoren, eta orduan ja gelatxo baten zegoen, itxoiten denak etortzea, eta, nunbaiten kontenituta pixkat egotea, berak daukan bildur horren aurrean, balik eta min gutxien hartu dezan berak, edo beste batek. Bai, eta norberen etxien bada, berentzako seguridadi emoten dutzon txoko bat,
Jokoa eta pertsona ere alba da, imaginatu konfiantza gehien balima daukazun pertsona bat balima da. Ez daigu sartu kanpotik, berentzako ez ezaguna izan leikedan edozein faktore, ez dakitz, mobilari soinu aldatu dutzuzu eta derrepenti jotzen dau, beren buruek interpretauko dau beste modu baten. Zeak horregaitzik, saiatu lasitxasun ezartzen da leku seguru bat bilatuaz, ezta? Eta pasuko gara, hirugarrenera, hau, maitanek zaten modun, objektu arriskutzuk egin segaitzik. Hau dago pizkat morboaz lotute eta lehen aipatu dugun pertsona zoro izete horrekin, ez da? Zarritzen pelikuletan eta ikusten dugun, ez da? Zoratu entze... Eta arriskutsua bihurtu da, eta... Eta danok zauritzuko gaitzu, edo bere buru eminduko dau. Horiek kasu batzuk. Baina beste gauza batzutan gertatzen dien bezala, ez? Eramaten gaituztenak, indarkeria erabiltzea. Baina horrek ez daukaz erikusirik, hau gertatu bardanik. Baina bai, gehien bat hor askotan ere, bere buruarekin mina ezartzeko. Ze momentu horretan, segun ze bibentze bizitzen ari dan, bere ez da kostiet eta bai hartu dezake. Zerbait golpe bat jo dezake, ez? Imaginatu komunean dagola. Komunean atzeraka golpe bat erriskutsua bihurtu daiteke, ez? Buruan. Orduan, ez dauka beti izan berrik, ez? Zerbait txarragota baizik eta edukitzea leku batean berak minik hartu ez dezan momentu horretan. Orduan, zaintza da. Konturatzen mazate behin da berriz esaten dugu, zaintza da. Zaindu momentu hori, alik eta gehien. Zaintza eta exigentzia barik. Ez gaitze zan zaiatu, barriro dinote, bere historia desmontatzen. Hori bai dela guztiz kontrakoa. Eta profesional baten diagnostikoa bilatu. Ze diagnostiko bilatzi beste izeten hain erreza, ez da? Bai bada eskizofrenia, ez da eskizofrenia, nazmendu bipolarra da, ez da, bakarrik da agerraldi psikotiko bat, orduan, denpori eruten dugu batzutan be bai, diagnostiko ganorazko bat eta ganorazko tratamentu bat ipintziek, Mila esker bikote, zatozte berrizte gure gana. Eta azalpen hauen ondoren protagonistari eman beharko diogu hitza. Bai, Inigo Antxorregi honezkero berarekin dago. Inigo, nor duzu ondoan? Bueno, gaur albun dauket persona bat, esan eta bezala sekuleko pakiet, eta sekuleko hausardixe transmitiu zina, eta mezu bat eman nahi deula esan dut, eta ustet mezutik hasiko gehala. Lagunduzuk, naizta ageraldi psikotikuek bizitzan zier, bizitza normal bat ematie posible da, ezta? Bai. Bere gogortasunakin, baina bizitza normal bat eraman laike, bai. Askerrik asko tortzatik, Maialen Mendinueta, dentistie ofizizioz, hori esango deu, eta sakonduko deu gero, baina bazen pixket historizun hasiera, bale? Mezazpi urte, unibertsitatean sartu berri, eta lehenengo agerraldi psikotikue sufri zenun, ze pasau zen? Bueno, kafek hartzen hasi nintzen gauen lagunekin izketan, eta pixkat lehenengo hilabetea zen, Derioko seminarioa pixkatola handi eta pixka bildurgarri ere bazan, da kafek hartzen, eta gauen sartu nintzen ohera eta ezin loik hartu. Eta hasi nintzen ahotsak entzuten, eta olentzero baten bat olan ere bila zetorrela, eta juman nintzen, hasi nintzen residentziko ate guztik irikitzen, eta, residentzitik bueltaka, eta showa montatzen. Ni jakin gabe, ahotsak entzuten ditun, eta jarraitzen ara, eta, gero negurase deitu zieten, eta eustsi ziatenan aldan modun, eta Betu ja pare bat pista eman dituzula, ez? Nabaritzea, estresaute zen biltzela, lore geizkiten, eta betu hori zentzan ibel faktori ez du agerraldi hori ikutzeko. Bai, nik uste baietz, hombre, bere zeukiko nugun predisposizio txo bat, ozio zer, ez dauke famili ninor, drogaik ez de sekula hartu, eta baino, loteri hori tokau. Eta lehen agerraldi hori eta gero, hilabete egon zinen, etxien, medikamentu hartzen. Zuk denbora hortan, nola pasau zen ilun egun hoxek? Ni nahiko azkar ematen dio buelta antipsikotikokin, zeitun realitatera bueltatzen naiz, eta lotxakin, baina hilabetera berriz bueltan neon unibertsitaten, apuntek eskau, lagunei, eta azterketakin, bukaeran ikasi, eta, Ikasketa orduan eragin hondik etzixo nahi?
Ez, dana bukaeran ikasten honik eta memoria ona dauket, honeuken behintzet, eta... Ikasle hona zinen hori. Bai, beti izan naiz, osake, bai. Lotxia ipau duzu. Lotxia, bai, kristona, klaro. Kriston showa montauan residentzin eta gero ara agertu beharra handik hilabete batea, lotxia eta gaina inorrak ez dizu galdetzen zemuz, ze pasau da ze isilik danak. Eta ni lehenengoa, klaro, isilik, dana isilik. Eta... Izena jarri zitxo benin gertatzen zitzu nahi, zuk nola hartu zenun? Ni izena berandugo jakin non. Izena hori brote psikotikoa edo agerraldi psikotiko hori berandugo jakin non. Lehenengo agerraldi psikotiko hori eta gero, urte batzu ondo egon zinen, talako baten, unibertsitateko azkenengo urtien, Nikaragua jutezea, Dentista Sin Fronteras erakundiekin kolaboratzea, eta hor, bigarren bat. Ze pasazan orduan? Laugarren mailan, ni orduntxe estresautare bai, mutiekin, nire mutila zanakin utzi berri neon, loin gabe bidaia guztin, estresauta, eta leku berri bat, eta anjun nintzen isla batea, eta isla Ometepe zeuken izena, eta isla volkanikoa, eta ni pentsatzen, volkan horiek estandain bat zuela, jende atera bargendula handik, eta ospitalea eraman ziaten, hango ospitale baten, eukiziaten, baina ez nien bueltaik ematen, ez ziaten emango antipsikotikoik, auskalo hango ospitala nolako ziren. Igual ez zuten baliabideik. Bai, hori da, eta sedauta ekarri ziaten hemen, eta akordatzen naizena da Donostiko psikiatrikon esnatzea. Lokartu zinduzten Nikaraguan, eta esnatu zinen... Hombre, tarteka zeo zer akordatzen naiz, baina memoriare galdu iten da, hobeto, ez akordatzea, baina bai, gurasokin egon nintzen, sala baten, baina ni dana arrotza ikusten hon, pentsatzen hon boligrafo bat igual kamara bat zala, o lo que sea, eta azkenen hori gomendauko ziren ere gurasoi, eta han ez nahi nintzen. Hori izan da nik eukidetenetik gogorrena. Gogorrena hori? Bai. Eta impactanti izango zen, ospitale psikiatriko baten, nazi ez? Bai. Lotuta, nik ez nahi zondo akordatzen, baina lotuta bezala hoi eseziteko, o lo que sea, eta karo, ni seitun buelta eman nion hemengo medizinakin, da nik esaten da, ni hemen oin zerta nahi naiz danak, erdi, ni ondo nau ja, eta, gorra, bai. Gero, urte batzuk ondo egon zinen, Bartzelonatan agun zinen, lanea, master bat ikastea, maitasun ere topau zen nun. Bai. Hor urte desente pasau zen eitun ondo, 10 bat. Bai, 5 urte Bartzelonan egon nintzen, gero Euskal Herrira buelta nintzen, lanen hasi nintzen, etxea bilau, eta 10 urte lasai. Osea, lasai medikamentuk hartu gabe, nik hartu non 2 puntual horietan, eta ez zer normal, nire bizitza normal eramaten hon, eta ezkontzean nijonen, 4 hilabete lehen hau hola, taka. Hirugarrena. Hori bai ez nola espero, eta berriz master moduko batein nola, eta azkenengo lantxo bagenduke nola pixkat estresantegoa, baina euki izan non masterren ofizialen estres gehiago eta lo gutxigo eta hori, baina ardun ez zitzaidan ezer pasa, baina hain berriz pasa zitzaidan. Hor, Balentzitik bueltan zentozen, etxea jau zinen, eta ze pasa zen? Nire senarra ikusi non, extraterrestre aurpegikin, eta kriston gau bildurgarria pasa, no? Porque, karo, zure ondokoa ikusten dezu transformauta igual. Eta esatezu baina, gero momentuka da bezala, ez? Batzutan momentua ikustezu ondo, eta gero momentura ikustezu gaizkita, buelta. Osea, realidadea ez non guztiz galdu, baina gero seitun buelta eman nion, porque hospitalea eraman, eta antipsikotiko bat orduan pintxau intziaten, eta momentun ja ondo jarri nintzen. Osea, ezan izan, aste betera ja berriz lanen egon, eta asko ez zien entera urein. Eta, oraindik senarra etzanak, bazakin aurreko
agerraldixen berri edo... Zeozer nik komentauta, baina argi ez gau hortan kontau nion danak horrikan, pasau inbarzai, eta azkenen pasau. Eta... Alare eskondu intzinetan. Bai, alare. Alare esatez, pentsatzet, igual momentum batean ukiko zenula bea galtzeko beldur ez da. Hombre, hori beti, ez? Azkenen bildur hori hor da, esatzu, ez zaila da relazio normal bat eramatea, gu bezalako bat ondo neukitzea, ez da erresa, baina, bueno, buelta zeitun beak aurrera jarraitu zen, eta eskertzekoa da, ez? Pazientzi horrekin eramatea. Ondo. Ezkonduta urtebetea, okerrezpanao, laugarren agerraldixek ematizu, eta oso kontestu gogorrien, zure lehenengo semie jaiotzen izan zen. Bai, hori da, lehenengo semea jaio, oso haurdunaldi ona, baina parto txarra eukinon. Eta zesarean bukau zen, 5 egune nintzen ospitalen, loin gabe, azkenen ospitalen azkenengo egunen hasi zen, nola pixkat, brotea etortzen, etxea jundako nokerro, eta nire koñata etorri zen umea zaintzea, gero ja nire ama etorri zen umea zaintzean, senarrak ni, baina, bueno, eskertzen diet danai, porque azkenen behintzet ospitalen ez non bukau, eta hori zen nire helburua etxen zaintzea, ez aldala. Zaila da batzutan, ez, baina etxen egotea asko da niretzat. Hor, bueno, bigarren seme bat eukizen nun, hor gauzeko beto juntzin, eta beldurre horre hongo zen, baina urte hortan, beste gertakai gogor bat ez da, zure amona hiltzan. Bai, nire bigarren semekin dana ondo juntzan, petxua eman nion, normal, eta gero, 16 hilabete zuzkela edo, amama hiltzan, da tanatorion, berrize, bai. Orduan beste brote bat, eta, seitu nebai buelta eman nion, baina berandugo, lanen hasi nintzen eta etorri zitzaidan depresioa. Depresioa agerraldi psikotiko batzuen ondoren, nahi ordu arte zitzaidana pasau sekula, depresioa etorri zitzaidan. Eta hori ja gorragoa. Gorragoa, depresizue, agerraldi psikotikuk baina. Bai, igual ingurukontzat ez, baina norberantzat bai. Porque bizitzeko gogoik ez eukitzea hori da daun txarrena. Porque bestea buelta ematen diozut aurrera zoaz ez, baina hori gorra da, eta luzegoa rekuperazioa. Pandemixek eragingo zizun modu baten ez da? Bai, pandemixan beste brote bat. Kasu honetan txikitxogoa izan zen, eta etxen genden, eta, ez zan ez pasa, eta aurrera baino, gero berrize, beste depresioa. Baina, eta oin ondo aurrera jarraitzen, oin pozik, baina bakit ez garela libre ez, azkenengoa oin dela 3 urte eukinon, da oin ja medikamento antipsikotikok kontinuo hartzen dut dositxo bat, ja ez eukitzeko brote gehiago, ez, agerraldi gehiago, eukitzeko estable, eta momentuz ondo dihua. Eta, depresioa atzen gelditzen da, eta ja aurrera jarraitzen da. Ez da, erreza, depresizue atzin lagatzia. Esan dezu gaur egun ondo, eta noiztik, esango zenuken, noiz hasi zinen ondo? Ondo? Ez oindala asko. Ondo, esatega ondo, abendutik ona. Bai, azkenengo urte honetan gaizki oso bajua naiz, bai. Denbora gutxi. Bai, baina, bajua naiz, baina nire bizitza jarraitzeko modun. Osa, umeekin egon, umeek eskolara eraman, lanen igualez, baina, aldean aiten. Maialen, eskertzizu denetan etorri zetia, guk hemen elkarrizketak sofan bukatzei jo dano batea, orduan, gonbidatzen zaitu nirekin etorri, eta elkarrizketa honi amaiera mati, bale? Bale. Eskerrik asko. Zatozte. Torri honera, hemendik. Opa, Inigo, eskerrik asko eta eskerrik asko Maialen hemen. Bale, keixo. Ongi etorri, Maialen. Eskerrik asko. Zuri. Maialen, guretzat oso garrantzitsua da zuk historia hau kontatu izana. Zuretzat garrantzitsua da publikoki agerraldi psikotikoei buruz hitz egitea?
Oso. Bestela ez nintzen hemen egongo, porque hau niretzat azkenen estres maila bat igotzea da, ez? Baina beste norbaiti lagundu balaike, nire historiok, ez? Jakitea, gazte batei hau pasatzen zaionen, badaola aukera bizitza normala edo nahiko normala eramateko, behintzet lasaitasun hori eta familiei laguntzeko ere iritzi zait interesgarria eta aitezuen lana oso ondo da. Zuretzat? Nik gauza bat pertsonalki esan nahi de Maialen, ze nik Maialen ezagutu non, Maialenek orain dela, ez dakitzen demoradan, Maialen urte bat edo bi, Instagramen bideo bagarra batu zon, hau guztia, esanez, ni urretxun bizen naiz, bera legazpearra da ondoan gaude, eta Maialenen bideo ikustat, Maialenen bideoak garrantzia handi hartu zon gure zonalde guztian, ze ikustea Maialen hori kontatzen, izan zen, niretzako bintzat, ordutikan da gure relazioa, eta nik eskertu nion momentu horretan pila bat, ze garrantzitsua hau ez, beste askori ere gertadaiken gauza badala, eta bizitza normala, eske bizitza normalaren barruan hau guztia dago, bizitza normala hau da. Eta orduan ez, horrela erakustea, Maialen ausardiak hor berriro ere entzutea guztia hau, benetan ni izerditan nago, ze guztia hau entzutea bizipen guzti horiek, eta hemen zuk beste norbaitei hau guztia esateak, benetan eskerrik asko zure generositateagatik Maialen, benetan. Eskerrik asko zuei. Eta zuri, Maialenek, Maitanek orain aipatu berri duen bideo edo agerripen publiko horrek zer ekarri dizu bueltan? Bueltan, danetik gauza positibo gehienak, jendea apoiatzen, eskerrik asko, arazo zeuzken jende, gero asoziazioetatik idatzi ziaten eskutitzak eskertzen, eta lagundu dio, baten seguro, ez? Eta horrek balio dit. Gero niri pertsonalki, ez dit asko aldau bizitzak eskerrek. Dano daukeun motxilako karga hori pixkat harinduko zizun? Hori bai, porque beti izkutun eraman det, eta behintzet lasai lanetan badakite, hau da, hemendik aurrea ez dut esango gaizki nau, aste hau ez naiz jungo, behitu, hau pasatzen zait, eta nahi bazue bai, eta bestela, hau da. Garo, eta zelako modue, tabu eta estigma horre guztiz jokapurtzie, zuk zure arpeize ipiniaz, eta bizimodu normala eruna. Normala da, punta handik, beste puntaraino. Eta amaieran esan duzune, igual on momentun ezin jote dozto nahi egin lanik, ez da? Ez hori bizimodu normal baten barruen dago. Eta hori igual ulertu berdugu eta inguruko lankidipei ulertu bidabe, momentuen behintzet. Hombre, ez da erresa, baina hola esandakon, lasaiago, ez duzu zertan izkutu nibili behar, o esaten pixka deprimituta nau, eta pixkan ez dakizer, eta ez. Nik lehen hor esan dut, dentisti zehala, eta ez zehozein, zezuk esan dugu David Bisbal dentistire izan zinela, galderista hori. Galderi da, lanabea helduleku importante bat izan da zuretzat? Bai, ni beti lanen, oso disiplinada eta bere inbardana initen hon, eta orduan ikasi, eta lana inde beti. Baina aiatzen da momentu bat ezin dezula, eta ezin dezunen gelditin behar. Ez da besteik, baina lana... Maial, dena ez da lana, Maialen. Dentista izateaz gain bidaiaria ere bazarelako, esate baterako. Zuri zer eman dizute bidaia horiek? Nei bidaiak, dana. Nire lanak baino gehiago kasi. Bidaiak asko gustatzen zait, mendia asko gustatzen zait, eski mendia ere bai, eskiatzea. Hori da nahi bizitza ematen diana, ez? Beti zer planifikauta eukitzea, urrengoa noa edo noagoaz, eta hori da. Aurrera, azkenen lana edo familia ondo da, eta baino afizioke oso garrantzitsuk izan dira. Zer esango zenioke orain, 17 urteko Maialen gaztetxoari? Bizitza luzea dela, gora berak egongo diela, baino aurrera jarraitzeko eta gozatzeko aldana biden, eta ezin danen sufritu aldan gutxien eta aurrera jarraitzeko beti.
Eta ondoriotara pasatzen baldin bagara, ze iritzen zaizu, Maialen, hemen amaieran beti bakoitzek gure ondoriotxoa botatzen dugu, zu utziko zaitugu bukaerarako, ongiritzen baldin bazizu. Nork hasi nahi du? Nik. Oso ondo, Iñigo. Nik eskerrak eman nahi juk gaur ikasietan danatik, hori hasteko eta behin. Eta hor elkarrizketan zier, hitz bat asko subraia dut, ez? Alare zurekin eskondu zen. Zure gaur egun senarra dana. Zeatik indet enfasis hori, zure bideo hortan, Maitanek aipadun Instagrameko bideo hortan, momentu batean esate zenun, naiz eta zuk buruko gaixotasun batuki zurekin eskontzi erabakizula, ezta? Eta nik nahet esan, eta nik nahet reibindikau buruko osasuneko arazuk ukitziek ez dizula ukatzen Mateue izeteko eskubidea. Danok merezi dugu Mateue izetia, eta zuke bai. Zer gaur egin dezuna, eta gaur erakutsi dezun gizatasune, irutzezat zoragarrixe. Txapo. Eskerrik asko, Iñigo. Oso ongi. Bueno, nik zarraitxua Iñigo amaitzu daben puntuen, danok daukogu eskubidi maitxatuek iseteko, eta danok daukogu eskubidi nor maitxatu aukeratzeko naiz eta gaixotasun mental bat egon horratzien. Eta nahi nuko amaitzu, zanez, hausartu gaitzezan, geure bizi modue geratzen, kanpotik zehozer retorri eta geu geratu baino harina. Zehozer, barruko desoreka bat sentitzen azten garinin, hausartu gaitzezan, honexarte esaten, geratzen, eta gero jarraitzuko dugu bizi modua, zigul beste modu baten, baina hausardi hori nahiot gaur ona ekarri. Banik idoiei hartuko diot orain, eta zure hartuta gelditze horretan, ematen dula gizarte produktibo honetan, gelditzea ez dagola ondo, eta ez dugula eskubide hori hartzen askotan gure bizitzan tarteak hartzeko beste gauza batzuk egiteko, afizioak egiteko eta benetako bizitza egiteko. Orduan, ontarako eskubidea daukagula, beharra daukagula asko, ze nik uste hori dagola, 5. hori sartuta goaz eta hori jetxibarra daukagu, eta zuri Maialen pertsonalki eskerrik asko hau egiteagatikan, ze azkenen estigma eta irudi bat dago ez, buruko osasunean, eta da, guazen irudi hori kentza eta guazen errealitatea jartzea, ze normala da, denok zerbait daukagula. Eta ez ezko esaten dunak, gezurra esaten ari da. Igual gehien dauko nahi Hori da, igual Hori ere bai. Nik esan nahiko nuke komunitate txikietan eta herri txikietan horrelako agerraldiak gertatzen direnean, denok jakiten dugula, ezta? Agoz-ago joaten direlako gauzoiek, eta gure buruari galde diezaiogun, lehen zuk aipatu duzu, zure lagun hori, ezta? Lagun gehiago ere badira, eta zer egin dugun kasu horietan, kanpotik begira egon garen guztiok, pertsona horri laguntzeko, zeuk esan duzu, urrengo egunean inorketzizula galdetu ez zer modu zeunden, ez? Bueno, zer egiten dugun bakoitzak kasu horretan laguntzeko, eta zorionekoa zu benetan Maialen, maite zaituen jende aurkitu duzulako, heldulekoak badituzulako, eta zaren bezala onartzen zaituen jendeak maite zaituelako. Bai. Bueno, nik esango dut, eta Xabiri jarraituta, ezta? Askotan zer egin dugun inguruko, ezta? Nik eskerrak eman edizkizut zuri, nola ez? Eta programa honi gai honekiko teoria bat jarri dugulako gaur mai gainean, ze egia da askotan horrelako gauzak praktikarekin ikasten ditugula, teoriarik eduki gabe, eta esaten den bezala zaplastekoka, ezta? Ikasten ditugula, eta askotan zer egin dugun, zer egin nahi genuen, zer egin ahal genezaken, ez genekielako zer egin, ezta? Eta orduan, nik gaurko programa hau ikustera gomidatzen dute edonor, teoria pixkatxo bat eduki dezan, eta zaplastekoa etortzen denean, jakin dezan behintzat zer egin behar duen. Eta zu Maialen zer diozu? Zurekin amaituko dugu erronda. Nik eskerrak eman zuei, eta nik eukideten familiai, dauketen familiai, porque beraie gabe enintzan hemen egongo, ez non aurrera joko, eta segurazki zentro batean, edo nun baiten egongo nintzen, eta familiai esker aurrera eta lagunak, lana, netan nire ondoan egon dien danai, eskerrak eman. Eta zuri esker ere, Bai, horixe. Hori baita. Bai, horixe. Maialen, plazera handi bat izan da zu ezagutzea, eskerrik asko etortzeagatik, eta animo, aurrerantzean zure bizitzan ere. Eskerrik asko. Zui ere, bai, eskerrik asko irukote, interesgarria izan da benetan gaurkoa. Oso interesgarria, guazen orain kalera, alda dezagun pixkatxo bat gaiz, Ondarroan Arrantza eskola berria
ireki dute, eta guk gure berria emaila bidali dugu, Xabi. Ez dakigu Gontzalek bakailotan edo arrantzan edo itxasoko zerbait ikasiko zuen, baina bideotxo bat behintzat bidali digu. Antzuguako ama itsasarrantza eskola egoitzaz aldatu eta gainera oraindik gaur egun berrikuntza gehiago sartzen ari da. Horregatik gaurkoan bertaretorri gara. Bitxor, etxeko jendeak pentsatu aldau itsasontzi baten barruan gaudela, ez da horrela, ez da? Ez da honela, baina antzeman handia dauka. Badirudi benetako itsasontzi baten barruan zaudela. Inbertsio handia egin dugu, batez ere sektoreari laguntzeko. Gauza berri asko ikusten ditugu, baina oraindik ere zarrak bertan daude. Bai. Betiko tresnak, betiko tornoak, betiko instalazioak eta motorrak, horiek dira itsasontzi baten barruan dauden oinarrizko makinak, eta makina horiek teknologiatik aparte beti ibili dira eta jarrituko dira. Orduan nasko egin dugun nasketa bat, betiko formakuntza eta azkenengo metodologiako horrelako naste pupurri bat, baina hori izan da gure helburua. Gaur egun zenbat ikaslek ikasten dabi bertan? Hezkuntza reglatuan 130 gitxora. Eta suposatzen dut danak ondarrokoak ez direzela izango. Ez, komarka aldekoak dira, ondarrotorrak dira gehienak, baina Motriko aldekoak, Lekeitio, Bermeo, Gipuzkoatik datoz bebai Getariatik, eta gero badago beste kopuru desentea, etortzen direnak Euskal Herritik kanpo. Orduan esan dezakegu Bitxor, gazten artean oraindik arrantzak indara duela, ezta? Bai, badauka. Bai. Eta honelako apustuarekin egin nahi duguna da indartu. Sektoria indartu, eta orain belaunaldi aldaketa honekin, beharrezkoak izango dira horrelako itsasoko lanpostuak betetzea, eta hori da gure erronka. Okerrez banago, Bitxor, aurten oraindik ez, baina aurten zure asmoa da etasi metodologia martxan jartzea. Zer da metodologia hau? Erronka bitartez lan egitea ikaslekin. Zeran egin daiteke? Metodologia berri hauekin simulatu egin daiteke benetako ruta bat edo bidea egin behar dutela, lehenengo kudeaketa egin, asmatu zelan egin eta gero egin. Hau da, ikasleak benetako egoera baten aurrean jartzen dituzue, baina hemendik mugitu gabe. Hori da. Hanka sartu dezakegu, edo sartu dezakete, baina arrisku barik. Hau da, maniobra bat egin behar badute eta okerra egiten badute, ez dute beste itsasontzi baten kontra egingo. Berrikuntza asko ikusi ditugu azken hilabetetan, eskola honetan, etorkizunari begira gehiago egongo dira? Bai, hori asmatzen ari da, baina hau lehenengo pasua da bakarrik. Eskerrik asko Bitxor Danagatik eta eskola berri hau erakusteagatik. Bai, eskerrik asko zuei. Buelteko gala. Nahi duzunean. Mila esker Bitxor eta mila esker Gontzal, eta orain arrain artetik beste animalia batzuetara igaroko gara. Hain justu ere txakurretara, Toto txakurra ezagutu behar dugulako. Mirengo Genola Asier Herrandez eta Agurtzan Intxaurraga. Arratsaldeon. Zaldeon. Toto du izena zuen antzeslanak. Guk badaukagu hartzain bat gure programan. Zuek uste duzue apuntadore hona lizatekela zuen obrarentzat? Bai, Toto aurkitzen badu, bai. Beraz pista bat eman digute, bakigu galduta dagoela, ezta? Gaur, bi aktore eta zuzendaria etorri zarete, eta txakurra beraz galduta dago? Ez da etorri? Ez dago, ez badago hemen, ez dago. Toto ez da etorri, ez da? Gero agertuko da. Begiratuko duen Platon ere lagunduko dizuegu aurkitzen. Eaten honen artean aurkitzen dugu, plazer bat irukote eskerrik asko etortzeagatik, iragarkiak, eta berehala hemen gurekin Toto. Arratsaldeon
guztioi berriz ere, hemen txegara bueltan eta bueltan da Leire Martínez. Gaur ere diskotxakoa egingo dugu. Noski. Apa, Leire, arratsaldeon. Hiru gonbidatu, hiru abesti? Bai, gaur bakoitzantzako, ikusiko ditugu zein diren beraien abesti kutxunena. Oso ongi. Eta hiru gonbidatu horiek maitasuna, amodioa, desamodioa eta txakurtxo bat ere ekarriko digute. Biba Miren Gojenola, Asier Hernández eta Agurtzane Intxaurrega. Biba Toto! Kaixo, Irukote! Irukote! Hortxe, barura! Oie, torrie! Aldeon! Hola, xaz? Bueno. Bueno, Irukote! Toto antzuzlana orkestera zatozte. Bai. Hemen daukat, maitasuna, desamodioa eta txakurtxo bat. Agurtzane, ongi definitu dugu? Edo hitz gehiago gehitu behar dira. Hitz asko daude tartean, Bai. Bai, baina egia da txakurtxo hori, Toto, dala eurak lotzen dituen azkeneko lokarria. Eta Toto galdu egindanez, horrazten da pixka bat gure historio guztia, baino txakurra aitzakia da ere beraien artean, hor azteko, bera datorra erabat astoratuta, bere txakurra galdu duelako. Eta horrek aitzaki ematen dau, gauza askotaz berba egiteko, hizkuntza gutxitu ez, hizkuntza izordion maitasunez. Hainbat gai daude tartean, naturak ematen dizkigun, lurrak ematen dizkigun fruituak. Eta, dana da kontaten. Hortz asko atoreko dira, ez da? Aizu, Miren, Toto, nolako txakurra da, Toto? Zer da, txakur lasaia, San Bernardo handio lasai bat, ala Artzaizakur euskaldun bizi piper bat? Nitzako txikitsua da. Txiki bat, xalaua, maitxagarria, Asierrentzako ez da gizlakoa da. Bakoitza... Ja, egia. Bakoitza duka bere Toto. Bai, igual txakurra baino gehiago da, ordu. Bai. Bai. Lehenengo txakurra, Toto da munduan gehien maitxe duten, ez niote esan, txakurra. Txakurra edo... Txakurra. Gizakia, horiek zakia. Bai. Animalizia. Bai. Animalizia no gara. Bai, hori da. Orduan hori falta danean, dintzako bizitzaile ez dauko zentzurik, ez? Eta justo apurtu berri gagoz, bikote modura, eta nago pixkatorrez. Bai, Toto da dintzako dana. Asier, kontua da, txakurrek batzutan entzungor ere egiten dutela, ez da? Bai. Bikoteen artean ere batzutan hori gertatzen da? Entzungor egiten dela eta orduan gero agian... Bueno, urteen poderioz da, denboraren poderioz suposatzen dut baietz, ez? Klasiko bat, ez? Bai, nuen pentsatu baino, hor daiteke txakurra desagertu eginda, ez dakigu oso ondo ze pasatu dan, gero jakingo dugu antzezlanean zehar, eta bikoten kasuan ere gertatzen da, ez, denborarekin, entzungor... Desagertu egiten dela. Desagertu egiten hori da, nahi gabe edo, nahita edo. Ados, beraz, txakurra desagertu eginda, galdu eginda, Agurtzane hor pizten da, ez da bai da, hor pizten da, sua desagerpen horretan oinarritzen da? Bai, desagerpen hori ere bada, ez? Hori, pixkanaka hori bikote horren galera, ez? Ausentzia, bakardadea, eta beretzako Toto da berak esan da buena, dana ematen dutzen pertsona baldintzarik gabe. Eta bikote harremanetan azkenean baldintza asko dagoz. Eta, horti doa pixkatxo bat gure historia. Txakurtxo bat aitzaki hartuta orduan, Toto aitzaki hartuta hori da kontatu nahi duzuena. Bai, maitasuna, maitasuneza, gaur egungo... gauza asko ukitzen ditu obrak, nik obra modernotzat biltzen dut. Badauka tragediatik, badauka komediatik asko, bizitza bera moduan, ez? Eta bikote honek denpora errealean, esan nahi dut, iritsi eta eztabaidan hasiko dira, eta eztabaida horrek askotarako emango du, denpora, eta momentu errealean gertatuko da. Nietot horixe da. Orduan Toto ikusten dugu, esan nahi dut, momenturen bat ementzat badakigu Toto nolakoa den. Momentuan hemen ikusiko zuen. Hemen, bertan ez. Bertan ez. Benetakoa da, gure artea bizon txakurra da. Bai. Bizon txakurra da, ez da zerbait kontatzeko dagoen elementua. Benetako txakurra da. Hor dago, Toto. Bai, bion txakurra da, baina miren... Neuk, berako paraitu zidan, baina neuk hasi dut, eta neuri etxen dozkazu, eta neure bizotzeko... Bai, beretzat berea da. Eta ez
beraiena, ez? Bai, hor dago gainea behar zaten, nik oparitzen diot, baino antzeslanean zehar ikusten dugu zergatik oparitu nion nik, bera erentzat opari hori zertan bihurtu dan. Bai, eta hor kontua, zuk oparitu zenion, eta lehentxago esan duzu okerrezpa gaude, zuk gehien maite duzun izakia dela. Bai. Bera baino gehiago... Gehiago, askoz gehiago. Maite duzu. Bai. Askotan ezaten dut obra ganera, gehiago, askoz gehiago. Bai, obra badauka gauza bat eta da filtro gutxi daukala. Osea, bapatean ateratzen zaizkion gauzak esaten. Horrelakoa da mai, ezta? Pentsatutakoa bota egiten du, ezta? Nolakoa da mai, miren? Zure pertsonaia? Ba, neska, berez, alaia dinamikia, aventura salia, lan gauzak okorriru, bezain pronto esaten da bena, ez? Hori izango neuke, aventura salia munduan viajatzeko gogoa aukona, ez? Eta mundu honetan, Totori lotuta dago emakumea, ez? Toto semetzat. Ze pasio hitz egiten duzun Totoz, eh? Bai. Eskola da. Gehiegi gauza honeako igual. Eta Asier, nolakoa da, zu Jose Luis zara, ezta? Bai, Jose Lu, bai. Jose Lu. Hori, antzeslan barruan Eta ez zaizu gustatzen, beraz... Nahiago, Jose Lu. Jose Luis. Jose Luis. Jose Lu. Anaiak bezala, Jose Lu. Jose Lu anaiak bezala. Era Maitane eta bera Jose Lu. Jose Luis. Eta nolakoa da Jose Lu? Bueno, Jose Lu da Maitane asko maite duen pertsona bat. Bikote harremanaren krisiaren ondorioz sufritzen ari den pertsona bat, eta aldi berean, Maitane asko maite du, natura asko maite du, bere sagarrondoak asko maite ditu, eta gero Toto ere asko maite du. Baina hor sortzen da, lehen komentatzen ari ginena, ez? Maitanek Toto asko maite du, eta Jose Luk Toto asko maite du, baina agian hainbeste... Ja, eta kasualidadez Jose Luk Toto galtzen du. Hori da gero gertatzen dena. Ai, ama. Bueno, miren da Mai, Asier da Jose Lu, eta hau da Toto. Nire txakura galdu duzuna? Gure txakura. Gure txakura? Bai, gure txakura. Gure txakura? Bai, gure txakura. Nire Toto? Ez gure txakura bi ona esan nahi dut. Toto nirea da. Zuk oparitu zenidan, baina beti izan da nirea. Entzun duzu, Jose Luis? Ez deitu niri Jose Luis. Jose Luis. Jose Luis. Jose Luis! Oi. Ez dakit ba, Hemen asko maite duzu elkar, baina... Salda badago, Salda badago. Bai, badago dexente hor zuen artean, Salda badago. Irikatzea guztoko duzu, uste. Bai, hortaz dihoa, bai, eta antzeslana ere, bai. Txirikatzen momentu bastante. Gauzak argita garbi esaten dugu momentu bada. Bai. Eguna momentua. Totok nor maite du gehiago, agurtzan, Claro. Hori ja, ez dakit. Ez dakit. Zeinik eztabaidan ikusten ditut beti, eta, ez da denpora guztian ere eztabaida, ez? Baina bai Totok nik eskertzen dio, Totori eman digun aukera, hitz egiteko gaur egungo, behar bada hori, lehen esan dodan, ez? Gizarte modernoko, arazo modernoak, ez? Familia estruktura ezberdinak, eta non animaliak ere lehen ez beste, lehen baino toki gehiago hartzen duten gure bizitzan, hirian esan nahi dut, baserrian beti hartu dute, ez? Baina gaur egun hainbeste txakur dago gure etxeetan, gure hirietan, eta beste modu batera ez tratatuak beti izan dira ondo, baina bai beste modu batera hartzen dugu zala. Bai, gizakiago ditugu. Hori da, tordun obrak bai badauka hortaz ere, hausnarketarako, momentu batean berak esaten du, nahiagoko lukela animali izaeratik hurbilago egon, eta gizaki izaeratik urrutiago. Reflexio... Bai.
sakona. Bai. Benetan sinisten da, bena da. Eta zertzarete, txakurra jantzi egiten duzuen horitako bikotea, txakurra hilapaindegira Jantzan bihot. eramaten duzuna. Agian futbol kamisetaren bat edo ez dut esango ze taldeko. Jantzi ez. Ondo zain juta maitasun asko, baina. Pelukeriara bai. Hori bai. Pelukeriara bai. Eramaten dute. Ondo daila, ez da? Bai. Bai, agurtzen helen, tragikomedia aipatu duzu, ezta? Eta askotan gertatzen zaigu, ezta? Antzerki bat ikustera joten garenean, eta berez tragikoak diren eztabaidak ikusten ditugunean oholtzan, badaukagu behar hori, ezta? Komedia bihurtzeko horiek, ezta? Bai, bueno, pues, pentsatzen du norberak bizi dituen tragedietatik urruntzeko asko kulertzen dute eszenatokia, komedia gunea, ez? Eta, bueno, ni beti defendatu dut errebeldia guneak izan behar duela, edo norbere protestak egiteko gunea ere bada, ez? Sormenetik. Eta obra honek, bi gauzak ditu, ez? Komedia sortzen du, zuk esan bezala askotan olako eztabaidak ikusten dugu zenean ere gure bizitza realean, eta behar bada inosekeri batetik abiatuta, kanpokoentzako parregarriak bihurtzen dira, baina beraientzako kriston tragedia da. Orduan, obra honek hori ze badauka, ez? Eurak tragediatzak bizi dutena, publikoak biziko du momentu askotan komediatik, baina gero badauka ere, ez da testu gag, badauka bere poetika, Mafalda Bellidorena da testoa. Txutxo izena du originala. Hori da. Baina errealitatearen islada handia, esan nahi, dan hori gertatzen zaigu pixkat, edo asko, guretzako drama edo tragedia bat dana, batzuk besteek igual kanpotik ikusita esango lukete, baina ze gertatzen zaio honi, edo zergatik ematen dio, enbesteko garrantzia. Bai, eta bueno, antzerkiak horretako ematen du, aukera, modu parregarri batetik erakusteko. Gure burua ere kanpotik ikusteko. Bai, eta parre egiteko ere, geure burua askotan, ez? Eta gurtzen, zer moduz Miren eta Asierrekin? Ez Mai eta Jose Lurekin, baizik eta... Txarto. Miren eta Asierrekin. Kokoteraino. Errebelde txamarra geha. Honora izan gara. Adin badaukagu eta Formalak izan dira, aspaldian izan ditudan aktoreri formalen. Bian, benetan esaten dut, formalenak, denpura guztian testoarekin hor, taka. Ikaratutan gara testu bat. Testu asko da, bi bakarrik gara. Eta abiadura handian botatzen dugu, ez? Eta orduan, konzentrazio asko eta ondo jakin behar, ez? Ezaten duguna baino, hobeto ikasi behar izan dugu. Erronka izan da, Testo ikastea erronka bat izan da, ezta? Bai. Asier, adibidez, zure lehenbiziko esaldia zein da? Obran esaten duzun lehenbiziko esaldia? Mai. Mai? Edo guau. Begira, Edo guau. Bere izena, ez, bera iristen da, eta... Ez. Toto. Bueno, bai. Lehenengo guau, bai. Guau, Mai. Eta gero Mai. Guau, Mai. Da niria R. Jota fuego. Ya está, horrekin ya dana saldu dugu, ezta? Guau da R. Bai. Lagana hoan duela, Mai? Bai. Ez gai xiltzen. Hasi eta bukatu arte, ezta? Egin zen emanaldi guztietan arrera oso nauki dago, Bai, urtarrilaren 15ean estrenatu zenuten Lezon, ezta? Bai, zer moduz? Ederto, aurretik euki genduzan berriako lagunak, eta hori ederto etorri zen guretzako, eta bertako antzerkitaldea ere, Lezokoa, eta probak ederto. Eta gero sortez, urrengo asteburuan jarraian joan ginen, Zumaia, Onjarbi eta Aretxabaleta, eta hori asko eskertzen da. Eta olako obra batekin tekstuak hainbesteko garrantzia daukan, beraientzako, azteko takataka. Bai, ez da, martxa pixka bat hartuta ez da, ezkero, ez da? Lekura egokitzen gabila. Leko bakitza diferentia da, eta guk gora eta bera gabiltza ez jentiaz harremanian, baina bai biltzen gara gora, bai, gutzako... Bai, oso formato ertain txikikoa da, eta orduan, hori izan da bai, horregatik izan da igual, apustu aurreko obratik tarara formato handikoa izan da. Bai. Aukera izan zen zerbait txikiago egitea, eta moldagarria espazio nitzetara, ez? Eta orduan, asteburu honetan, Bermeon egongo gara, eta... hortxe, urtarrilaren 15ean egin zenuten estrenaldia Lezon, geroztik joan zarete, eta hemendik aurrera, zen data dituzue?
Hoi, badatak baitu, aldatzen ibili gara. Hemen baian esaten ari gara, eh? Zazpi, martxoak Baten nahi baldin baduzue? Asko, baituzu batzuk. Astigarragan egongo gara, Bermeon asteburu honetan, Sopelan ere izango gara, ez dakit no? Hortxe. Ondo, bueno. Zigoitia, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, asko. eta Laizter Nafarro ere espero dugu. Laizter Nafarro, Estao. Bueno, maiatzean ere bai. Eta Baionan egongo gara, Urrian edo, orduan ba. Ondo. Beraz, martxa hartua duzue, eta emanaldi horiek guztiak egin da gero, sekulako abia da hartzekotan zarete. Aizue, guk sorpresa badaukagu gaur zuentzat. Bueno, ez da toto. Ez dugu aurkitu. Sentitzen dugu. Ez, hori ez da, sorpresa. Beste bat aurkitu dugu. Kontua da, sorpresa hau da, inoiz baino sorpresagoa, normalean, guk konbidatuei sorpresa ematen diogu, eta guk badakigu zer den, baina gaur guk ere ez dakigu zer den. Ez dakizu ez zuek, guk ere ez dakigu, baina esan digutenez, zuen antzeslanean aditu bat omen da. Beraz, agurtuko dugu, eta aditu horrek keinu bidez, edo nahi duen bezala... Keinu bidez erantzun dezala, arratsaldeon, aditu hori, zer moduz, ondo? Antio juinantzi, eraz ba? Ara. Wow, hori ez alda toto izango, seguru? Ez du ematen. Gauza bat egingo dugu, baiezkoa baldin badakuk egingo izkizugu bai eta ezezko galderak. Orduan, baiezkoa baldin bada esan wow, eta ezezkoa baldin bada esan... Miau. Nahi duena esan dezala. Nahi duena esan dezala. Bueno, gauza bat, wow. Hirurak ezagutzen dituzu? Wow. Hirurak ezagutzen dituzu. Eta banaka joaten baldin magara, adibidez, agurtzan erekin sekula parrandarik egin duzu? Wow. Miren ezagutzen duzu, bai, ezta? Wow. Asko ezagutzen duela, edo ez duela ezagutzen. Eta Asier mutilon alda, jatorra alda Asier. Miau. Oso, ongi. Baduzu ideiarik? Baina, totoa zer ikusi jauko obraren inguru... Guk ere ez dakigu. Guk ere ez dakigu. Guri izan digute galdera hauek egiteko, eta guari gara txintxo zuek bezala galderak egiten. Igual zuek galdetu ez dute, urbiltzeko. Bai, egio zuek galdera. Aktoria zara? Wow. Bai, zertuko duzu galderarik? Bai, itzango da. Donostiarra, zera? Donostiarra. Miau. Agurtzen ez dugu galderarik. Goen kale egon zara? Wow. Horretatik izango da. Bai, eta asko. Bai, eta asko. Izango kepa, ez? Ez da izango kepa zara? Hostia, kepa. Oi, parkatu. Kepa. Kikiriki. Ora. Galdu egin gara. Hori berria da, hori beste animalia bat zen, eh? Ke pasara? Kikiriki. Bai, ez dakigu, horrez, zesan nahi goda? Miau. Argituko dugu orden, piztuko ditugu argiak. Argiak piztu, bai. Piztu argiak, Nora begiratu. Norden? Piztu argitxa. Piztu argitxa. Piztu argitxa. Mikel. Mikel Azkurain, arratsaldeon. Apa, Mikel. Arratsaldeon. Ongi egin du, eh? Grabatara pinta. Bai, bueno, Mikel noski, 300 laguna ezagutzen duzue, Miren entzat laguna baina zerbait gehiago ere, bai, ezta? Ez ezaguna, ez bigote horreaz. Bai, ezta? Miren, zuri ondo eskutatu dizu, ezta? Horko sorpresatzen ekin ezer. Bai, vamos, ideitez. Bueno, Mikel, zein jolastu etorrizaren ezta? Asistan jau. Eso ser diferente. Esto es... Bai, esan. Eskainin ja, eta arraro. Arraro eskaintzia, todito. Bueno, Mikel, gauza bat egingo dugu. Berei buruz zertzela batzuk botako ditugu. Ez duk esandako gauzak dira hauek, ezta? Adibidez, Asierri buruz, zuk esandako oso jatorra omen da, baina zuaitzak besarkatzen ditu eta zigarroak erre. Nola da hau, Mikel? Hola, xerak. Jatorra da,
zigarro erretzea ditu eta arbolak bezarkatzen ditu. Bueno, hobe zigarroak erretzea eta ez zuaitzak erretzea, Alabe jatorra da. Alabe jatorra da. Hilabete daramat erregabe, zeotetako Hortu zuaitzekin bagoan, Zuaitzena ez duzu utzi, Asier. Zuaitzena ez dutzi, hori ez utzi. Osasun txagoa. Mikel, beste gauza bat, esan diguzu agurtzane moto baten gainean jaio omen zela. Zer esan nahi duzu horrekin? Bueno, moto baten, turbina baten gainean. Errota baten jaio zen, da, haren uran korrientiakin azelerauta gaiatu zen betik. Egia da hori. Nere etxean turbina dago oraindik martxan. Etxeko argia daukagu. Benetan? Bueno, nere etxean, amaren etxean, baina nere etxea izan dagoa, noski? Bai, behitu. Zertara, energia asko duna, agurtan, Ezakipa, abiadura handikoa bai behar bada. Eta hori naiz abiadura handiko trenaren aldekoa, baina ni neu abiadura handikoa zara, ezta? Eta, Mikel, esan diguzu... Turbina kontua. Turbina bai, revoluzionatua. Mikel, esan diguzu, miren italianak egiten oso abila omen da. Hori zer da, pizzaren bat edo zer da hori? Ez. Kozinean ez da, ni baino abilaua ez da kozinean, beti okupatuko hori, baina ni baino abilaua ez da. Utxe, gaur jakin deixela Euskal Herri osoak. Egia da. Ez, horrek izan nahi da, italiana, ez esplikatzeko. Bera baino abillo ez da inor. Bai, azaldu italianarena, Mikel. Italianena, bueno, guk emanaldi aurretik beti etxen ditugu italianak. Italiana esaten dozau aktoriok testua pasatzeari hola, baina intentzino barik. Rarra, testua bota. Aitxaguria moduan, denpora baten hola izango litzak, ondino pestaki aitxagurek, baina denpora baten hola zan. Eta horri, norberak, normalian beste danok, azkene interpretatzen azten ga, baina miren ez, miren kapaz da, dena, horra, taka. Bai, miren, zuere harrituta. Bai, bueno, gala izango da, ordu. Idoia ikasteko eta gainera asko daukazue, ongi etorriko da, ezta? Idoia ongi barrenatzeko. Mikel, Toto antzezlana oso-osorik ez omen duzu ikusi, baina zatitxo bai, ze itxura hartu zenion? Nik oso gustora ikusi nian, oso goxua da. Bueno, ni oso lasai honitzen, agradablia zen ikusteko, xamurra. Nik ikusi neban abentzat, hoxe, oso gertuko moduan ikusi neban, eta errez irensteko moduko bat. Eta kritiko teatrala ez pentsau, Eta, Mikel, barre egingo dugu, ongi pasako dugu, unkitu ere egingo gara. Bai, gauza, irurak bai. Bueno, ondo. Esan da, bai, barre, unkitu, ondo pasau. Bai. Ina batez behori, lagun arteko gertutasuna ondixia somatzen da espetakulo horretan. Mikel Askurain, eskerrik asko sorpresa bikoitza hau ematearren. Zoragarria izan da benetan. Bai, guri ere eman diguzu sorpresa, Mikel? Gu ere harritu egin gaituzu, eskerrik asko benetan, eta ongi izan, laster arte. Eskerrik asko. Agur, Guau izango da orain Leirak ekarri digun hori erakusten digunean esango duguna, ezta? Leire, diskotxokoa, egingo dugu? Bai, noski, beti prest, diskotxokorako eta musikarako. Gaina gaurkoan eske oso goian hasten geha. Behintzat netzako. Aukerak eta politia Asier zurekin hasiko naiz. Bai. Eta ikaragarri pila gustatzen zedan emakume abeslari batekin, Janis Joplin. Kantua, bueno, Mi and Bobby McGee. Zer romantikoa. Horregatik aukeratu duzu edo beste... Bai, etorri zitzaidan. Claro, eske kanta bat esaten dizute eta esatezu, joder, zein aukeratuko, milaka kanta dauzka buruan, baino segituan etorri zitzaidan, eta niretzako, bai, esan nahi berezia dauka, nire bikotearekin hasi nintzen garaiko kantu bat dalako, eta hasiera hori gogorarazten didalako, eta oso polita izan zelako. Garai ezin, obeak garaian txakurra bazenuten? Ez. Eta galdu orduan ez, ez? Ale, eskerra. Bueno, buelta gaitezen, garai polita zara, eta Janis Joplin entzun, Me and Bobby McGee. Another word for nothing left to lose. Nothing. I mean nothing, honey, if it ain't free. Yeah, feeling good was easy, love, when he sang the blues. You know, feeling good was good enough for me. Good enough for me and my Bobby, yeah.
Ze polita. Bai. Janis Joplin. Bai. Oso ona. Egia da beste garai batera eramaten gaituela, Bai, Ze polita. pizanlo, bai. Hori da, pizanlo. Behar duguna, ez behar besterik behar. Bueno, Gurtzone, zurekin jarraituko dut, zuk René Ofriren Salento kantua aukeratu duzu. Entzungu dugu eta gero kontatuko diguzu? Bai. Ale ba. Honek ere badu zentzurik, auketa, honek badu zentzurik, behar bada zerbaiterako erabiltzen duzu kantua? Bai, asko erabiltzen dut René Aubry inspiratzeko, dantzarako ere bai. Ezagutu nun René Aubry duela 25 bat urte, musika eta dantza eskolan, Donostian, erabiltzen zutelako nik ikaslean nintzat. Eta, bueno, gerora jakin nun, Pina Bausch edo nola da, René Gentil eta bere, jente honentzako musika egiten zuela. Lehen esan duzu gainera turbina baten gainean zaudela, beti igual erlaxatzeko ere laguntzen dizu kantone? Olako musikak, bai, nik ezin dut asko estresatzen naiz beste musika mota batekin, da klasiko asko gustatzen zait. Olako musikak beti doaz niretzako ibiltzen, eta laguntzen didate ere burua ibiltzen jartzen. Oso polita benetan, Esker mila, aukeraketarik. Bueno, Miren eta zurekin bukatuko dugu. Asaf Abidanen kantu bat aukeratu duzu, Izuizit. Bai. Aurkeztuko zenuke? Eta zergatik aukeratu duzun kontatuko zenuke? Lehenengo esan, ni Silvio Rodríguezea hasi naiz. Silvio Rodríguez, eta Frankini Azpilla badantzen jot, Janis Joplin, Janis da. Baina hau, aspaldiko, dantzako irakasliak jarri euskune klasian, eta oso berezia da, oso zintzako oso sentibera da, ez? Eta ni oipurdiz jartzen dozt, eta horregaitik... Ari zara kontatzen eta begira. Eta ez da gezurra, Bueno, entzun dezagun, da ikusiko dugu gertatzen den gure azalarekin. Asaf Abidan eta Izuizit. Would you treat me like a baby? Let me treat you like his toy. Honey, is this it? Honey, is this it? This is it. Would you break me like a prism? Would you see my different sides? Would you separate the bright ones and hang them on your laundry line? Would you help us? Oso berezia, Oso berezia, Bai, ze ahotsa daukan, Oso berezia. Neri kanturekin gertatu zait, kantua baino sentimendura eraman nagoela. Denbora guztian dauke sentimendua hemen aurrean, Sinpolita. Bueno, jarraituko dugu sentimenduarekin, ze orain zuzeneko musika entzun behar dugu, eta horrek bai, baduela sentimendua. Sekulako taldea gaurkoan gutxi datoz, beraiek asko dira izatez, Nil Band taldea dugu eta agurtzera no. Arratsaldeon. Hemen zuen tartean jarriko naiz, iruditzen bazuzu, bale? Bueno, Sara eta Beñat, biak etorri zarete gaur, baina badakit 6 kide zaretela. Eta ze musika estilo edo egiten duzue? Bueno, justo lehen egon gara komentatzen, pop eta daukola pizkat danetik, popurri, esanko dara, burua. Popurri gustatu zait, apuntatu ingoet. 2017an sortu zan taldea, gutxi gora bera, orduzkozik, sari, pila, kontzertuak, 2 diska dagoeneko, lehengo urteko ekainan aterazunten bigarrena, eta ze helburu dauzkazute aurrerantzean? Jo, ez dakit, eske momentuz disfrutetan gabiz pilo bat diska honek emuten dabien gauza, kontzertu, jente... De hecho, bidien gentozela, Beñati esanotzat, eske, zelako guaixa dabil izeten dana, politxo, bagare talde bat gaina gauzak goizena politxo itzen, eta gabizena ikusten horre lan dana, eta...
Ba, jarraitu horretan, ze helbururiko berena hori da, disfrutatzea. Eta gure prez disfrutatzeko Nilban, eta bada garaia kantuarekin. Zoragarri. Nil taldea oso ondo, eskerrik asko bizitagatik, oso polita. Eta sorte hon zuen Nil bide horretan. Bila esker benetan. Ze politze, gainera izan genuen aukera Nil Band entzuteko Ramon Agirre etorri zanean aukeratu zuen Nil Band kantua, baina zuzenekoan izatea asko zobe. Bai horixe, bai horixe. Bila esker. Eskerrik asko Leire. Bueno, eta orain jarraituko dugu Toto hobeto ezagutzen, eta Toto hobeto ezagutzen lagunduko digu Izaskun Moianok. Ale ba. Arratsaldeon. Ongi etorri. Ongi eta zu? Ondo, bai. Zuk topatu duzu Toto? Bidean ez dut. Ez. Hemen platoan izan duzu, mintzagai horreta ikusi dut, baina bidean ez dut ikusi. Bueno, gaur atalaren beste reportaje batekin gatoz. Kasu honetan, Toto izan duzu mintzagai eta kaleratera naiz maskotei buruz eta etxeaberei buruz hitz egiten ze Xabier zuk eukizan du, nokerrez banago, eta Maialen zuk badituzu. Bai, Xabiri dortoka desagertu egin zitzaion. Bai, gukoren ez daukagu. Ikusiko dugu egin zenun. Bai, ez dakigu, gauza raro bat gertatu zen. Etorri Toto ikusten. Bai. Ikusiko dugu zuriak, Maialen. Bai, argazkiren bat edo beste baitu hortik, okerrez banago. Zigarria. Ala, ze polita! Hau ez da Toto, hau raxa da. Eta ze arraxakoa da? Hori bartzan horralde manai. Endaiak ondartzan, tak. Ze polita. Toto izan ziteken, Bai, baina ez da, Toto txikia. Eta Anita. Ze polita! Hau da, Toti. Hori Anita da. Anita izan. Anita. Eta zurea? Txakurra zakatu abiak etxean. Zu jarri zenion Anita? Bai.
Gaizki? Ez. Ez gustatzen. Oso polita. Animalien izenarekin egin genezake saioso bat. Orain modan dago pertsonen izenak eta jartzea, Berak Sebas nahi zion jarri totori. Sebas. Bai, Sebas edo Sebas? Sebas. Horti dator. Bai. Oso donostiarra. Utziko dugu, Joselu oso donostiarra. Izatzen Sebastian edo Sebastian ez da berdina. Nik aia Sebastian daukat, orduan galdetu beharko nioke aberteak. Beraz Donostian ibiliko da, orduan, Toto. Porno ibiliko da. Bai. Eta izaskon? Ba, bueno, reportaje txiki batekin nator, ze, bueno, aurretik ikusi Mikel Askuraine zuen sorpresa izan dela, ni berarekin egon naiz lehen, ze zuek miren atzina, duela urte batzuk, aiz, aitzulo, txakurra? Txakurra, bai. Maitagarria. Ba, bai. 13 urteaz. 13 urte, bai, pila bat. Eta... Txakurra hundia zen. Ez, txikutxua, hartzai txakurre. Ez esan. Rocky. Bai. Nola dakit, Rocky? Eta nola dakizu? Nola dakit, Rocky? Bueno, kalean aritu naiz, etxea bere buruz hitz egiten maskotarik duzuen jakin nahi izan dugulako, eta ondoren, Rocky ezagutzeko aukera izan duzuek jakin nahi duzuen Rocky noer den. Bai, noski. Ba, hemen duzue, Asierren laguna, Rocky. Zuk baduzu animaliarik etxean? Bai, txakur bat. Bai, txikitan aukin txakur bat. Katuak. Izenen bat edo jarri diezu noiz bai? Itxusi. Ilargi. Txuri. Beltza zelako. Bai, beltza zan. Ez txurila zan. Nola du izena? Atai. Laki. Ez dit koske egingo, ez da? Ez, jolazten da. Imaginatu hemen dagoela, nola deitzen diozu? Atai. Eta nolakoak dira zurekin katua? Zaragarriak. Bai. Ba, beste zigun txakurra zan. Txiki-txikila, 7 kilo. 6, utziko dugu hor, 6. La señora de los gatos, zinen? La señora, el señor, el hijo, danok. Nork maite du gehiago txakurra? Ni. Ni gehiago. Ni. Generalki guztiak. Ni gehiago. Etxera heltzen zarenean, txakurrak nola hartzen zaitua? Ez bereziki ondo. Nork zaintzen du gehiago, kontaidaz? Ni. Aitek arpegi arraroa jartzen du. Goizanik atetzen dit. Askotan atatzen nun bai. Generalki guztiok. Norbait etxera sartzen baldin bada, koske egiten dio, edo? Ez, baina txakurrei bai. Ba, orduan bai atatzen zitula hortzak. Bai, Ez du koske egiten. Begi bat izten du jolastu nahi badu? Ez que azkenean da, nola nira nahi, bezala. Bai. A ber, bueno. Zuen ohera igotzen da edo ez? Ez, baina bera... Zurera gian bai, baina berak ez daki. Bai. Eta kaltzerdi guztiak ordetzen dituzu, Pedro? Bai, baten bat pizkatu egiten du. Zer dute, ez dakezula zer den benetako maitasuna txakur bat izan arte. Ba, ala esateu bai. Katuek? Ba, katuak epolita, ja. Ondo hartu nahu. Bai, txintxua. Nola hartzen ditu etxean arrotzak direnak? Nik uste nahiko katu irikia dela. Roki hemen? Zerbait egin behar diozu urbiltzeko edo... Bai, urdo jazpiko, ikusi zu. Hoxe. Roki hemen? Afaltzen nahi behar, maia jitzegu, eta ardure torri, jetxitatzen. Matzabarrakola jartzaitu. Gehiago arduratzen zara zu Asier baino, edo etxeko txikiak edo? Bueno, etxeko txikiak jolastu iten dira, behar kintile bat. Txikiak, da urtekoak amalurrek hartzen du. Bueno, haume bat, biztela, ma. Baina, bueno, jantzi ere egiten du. Bai? Hombre, abina rapaten du zukaldean, baina katua hilota eta amalur guztanetik hola, da nire amalur. Guztu, oso aztaki. Bai, txikiakin, ez izan. Azkazalak motu hartza izkiola. Bai, antzeman du, bai. Bai, da pixka duzia dauzka tokatze zaio. Asierre animalizalea dugu, imaginatzen dugu, obra honetan ere, antzemango zaiola. Hombre, txakurrari dio maitasuna. Txakur batek hartzea proposatzen baldin badizu etxera. Beira. Bitan esan zenia dao, bero. Eta zierrez. Katua eta arraia dituzu etxean. Arriskutsua izan daiteke, hau horreta. Behin da berriro, aurkitzen orgoran, muturra hola. Bai? Hombre, ura datezula. Zaporetsua guazalako. Ondo ez dituta dituzu beraz animaliak. Bai. Que va, librea. Eta lo egiteko orduan, lo egiten du, Roki? Jokin, hombre. Zuekin lo egiten du? Asierrekin lo egiten du? Hombre, hanketan jartzen zaio eta gero momentu batien aurpegia txupatzea. Eta bestia tapaten behar du, Eta jeloskoz jartzen zara? Ni ez baino semea pixkatu. Beti aita, beti aita. Oi, askazara. Roki, txintxo.
Atzazalak ere berak ebaizen dizkio, Asierrek? Ez, ikusten hoi nik. Hombre, zer pezu? Gauzi politiena beste, baino marroiarik. Ze polita, errope. Oso polita, Zuk maite zaitu, baina gehiago zaintzen du horletak edo... Bueno, hori bere bertxioa da. Grabatuko dugu, karrot horletari erakutsiko dugu. Bueno, egia da, azkazalena egia da. Egia da. Bai. Bueno. Izasko moian, eskerrik asko. Bai. Mila esker. Eskerrik asko, Bueno, agurtzane, Toto, hemen azpian datak gogoraraziko ditugu. Joango dira banaka pasatzen. Badaudelako. Eta esango diguzu zergatik joan behar dugun Toto ikustera. Nola konbentzituko dugu jendea? Hasteko Toto ezagutzeko. Gero eszenatokian bi aktoren nagusi aurkituko dituztelako, handiak, sendoak, onak, zer gehiago, maitagarriak. Eta gero, historia zoragarria dalako. Identifikatuta sentitu gaitezke momenturen batzutan? Noski. Seguro baiet. Alde batetik edo bestetik, denok sentitzen dira edo sentitzen gara identifikatuta. Orduan jenteak ondo pasatzeaz gain, uste dut obra honek ematen duela ere aukera, identifikazio horretatik bere hausnarketa propioa egiteko. Terapia pixka bat egiteko. Eta hori ondo dago. Bueno, joango gara Toto ikustera, denon artean aurkitzen dugun. Hori da. Azken, miren, behar bat gure laguntza ondo etorriko zaizue, edo auskalo. Hori gero erabakiko dugu. Eta ekarri lagunak. Eta gero ere, badaukagu hor, ondoko herrian, gertatzen den ondoko herrian, berbena bat dago ensaiatzen. Eta lete entzuteko aukera izango dute. Hori ere bai. Musika ere bai. Oso ondo, eskerrik asko hemen izategatik, agurtzane, Miren, Asier, Toto. Ea ba, hortxe, herri zerri. Zorte hon denoi, Ondo izan. Leren Martínez. Bai. Ondo segi, Bueno, eta arizgamoak animaliak bai, baina maskotarik izango du. Euskalo, galetuko diogu. Ez dakit. Zuk uste duzu bere ardiak bere maskotak direla? Ez dut uste. Nik uste dut maskotaren bat izatekotan behar bada etxean balin badauka, baina ez dut uste etxaldekorik maskotatzat hartuko duenik, hori berak esango du. Galetuko diogu arizgamo, arratsaldeon. Arratsaldeon, bikote, arratsaldeon ikusten zule guzti hori. Nik ez daukat maskotariko la maskota bezala. Maskota kontzeptu hori uste dut pixkat kaletarra, hiritarra dela. Hemen animaliak ditugu, etxabereak ditugu, eta hoiekin lan egiten dugu. Eta noski, lana bakarrik ez digute, ematen bizipozare, ematen digute, beraiekin harreman bat dugu, eta harreman horren ondorioz lotura batzuk ere sortzen dira. Esango nukeni, baita maitasunezko loturak ere, baino beste modu batekoak. Nik uste gauza bakoitza bere tokian gelditzen dela kasu honetan. Baina, esan duzu, ez da, maskotaren nahiko kontzeptu hiritarra dela, eta izenak jartzearen ere, bai, ez da? Haritz, hortan, ez gara gu oso ruralak, ez, Maialen? Bueno, nik txakurrei izena jartzen diet. Kontua da animali guztiei ez diedala jartzen izenik. Pentsa hartalde bati, 400 buruko hartalde bati izena jartzen hasiko banaiz. Ja. Bueno, pentsatzen dugu Xakil ongi egongo dela. Ongi egongo da, bai. Ongi egongo da, ez da. Ariz, non zaude? Eta bereziki ongi daude, hori da, bereziki ongi daude ikusi, hemen ikusten dituzuen ardi hauek, jezteko ardiak ditugu. Hau da, oraintxe bertan jetziko ditudanak, badakizue batzuk erditzen ari diren bitartean, beste batzuk arkumeekin daudela, horiek ez ditugu jezten, ondoren libre gelditzen direnak, alegia hauek jezten ditugu, eta ikusi zazue, hurbildu, ikusi, ze dagoeneko lehenbiziko gaztak, ez dakit ikusten dituzuen, hor fondoan. Bai. Baino, jezteko ardiekin, dagoeneko gazta batzuk baditugula, 11 kamaran, eta egia esan horregia martxa hartua daukala, hemendik gutxira, 28an uste dut, otsailaren 28an, lehenbiziko gazta lotea eskuragarri eukiko dugula, eta gu bezala beste hartzaiok, badakizue, hemen 2 txanda egoten direla, batzuk azaroan hasten garela erditzeekin, eta beste batzuk urtarrilean. Eta gutxi gora bera paretxu iritsiko gara gaztak eukitzera, gazta berria, oroitu hau ezberdina da. Gazta berria da lehenbiziko esneekin eta 2 hilabete justo daukaten gazta goxo, mantekoso eta jogur zaporedun hoiek. Ze hona, Oso goxoa. Zendo jeizten hasi berdola, Xakil ez du jeitziko, ez da? Ez du uste. Bueno, Ariz, gaurko bideoa arkumei buruz, ez da?
Gaurko bideoak zerikusia daukan oski zakilekin arkumea den neurrian, eta zakil bezala orain jaiotzen ari zaizkigu arkumeak, baino baita ere larrean, kanpoan, ez etxaldearen babesean. Eta esan nuen, hori ere jendeak ezagutu beharko du, gure artzaintzaren lanetan badagola zeregina, alegia larreetan dauden ardi, ernalduak zelatan ikusi, hauek erditzen diren edo ez, ikusi zazue. Nonbait utziko zintudan, arna sartzea zaztuta. Nonbait utziko zintudan, zutaz kantak egiteko. Garaiaren arabera, arkumeak larrean jaio daitezke. Eta larrean jaiotzen diren arkume horiek arrisku batzuk paira ditzakete. Pentsa, ingurune horretan egon daitezken harrapakarien bazka erresa izan daitezkela. Eta amak askotan ez duela defensa nahikorik bera babestu ahal izateko. Horregatik hartzaiok batzutan nahita erabakia ardiak larrean eukitzen ditugu, eta beste batzutan garaian aurreratu egiten zaizkigu eta horren ondorioz erditu egiten dira. Momentu horretan, erabaki importanteena jaio berria hartu eta berehala bere amarekin etxaldera eramatea, babesean jartzea. Gainera, larrean jaiotzen diren arkume horiek, ez dakigu horitze hartu duten edo ez. Beraz, egin beharko dugun lehenbiziko gauza, ea horitza behar bezala hartu duten ikustea, eta horrela izan ezpada, etxaldera eraman eta bertan lagunduko diogu. Amaren horitzea hartzen. Erditze momentu ezberdinetan, arriskuak ezberdinak dira. Lehenik eta behin gertatzen den edo suertatzen den arriskua da, arkumea erditzen denean ez dela zutitu. Eta beraz, hilda legokeen animali bat bezala dagoela. Hau da, oso erresa da, harrapakariek hau harrapatu ahal izatea. Gainera, erditzearen ondorioz karenak ere bertan gelditzen dira. Eta hauek oso jaki, goxo eta preziatuak izaten dira zenbait harrapakariendako. Adibidez, beleak edo axeriak. Bihar kantatu ezin daukango nauzu, zara naiz gara. Benetik soilik izara, daukango nauzu, orain bat gara. Eta azkenik ja behin zutituta dagonean, arkumeak horitza eran beharko du. Eta horitza erateko momentu hori ere, despiste momentu bat izan daiteke harrapakariek baliatuko dutena. Edozein kasutan ere, jaio eta lehenbiziko orduetan oso ahula izango da bai arkumea eta bai ama. Amak beti egingo baitu bere arkumea babeste aldera, bere ondoan egotera. Eta hortaz, arriskua ez da bakarrik arkumea izango, baizik eta ardia ere arriskuan izango da. Ardia larrean erditzen denean, berebiziko garrantzizkoa izango da arkumea eta ardia babespean jartzea. Horretarako sinplea da arkumea eskutan hartu eta ama senari jarraiki ardiak arkumearen atzetik egingo duenez, nahi dugun tokira eraman ahal izango dugu. Kotxera izan behar balin bada ere. Ardiek gaitasun naturala daukate. Naturguneetan, hau da kalean erditzeko baino bertan arriskuak ere topa ditzakete. Horregatik hartzailearen lana izango da hauei dagokien babesa ematea. Aritze, bideo polita nola jarraitzen zion amak arkumeari eta ze indartsu gainera, hau da, ze errekuperazio gaitasuna daukan ardiak, ez da, erditu ondoren? Bai, egia esan harritzeko modukoa da, jendeak ezagutzen ez duen jendearentzako benetan harrigarria egiten den zerbait. Erdituta berehala, amak ze indarra daukan, eta bereziki arkumea jaio, eta zutik nola jartzen den, eta ze kapazitatea duen baita ere, amak korrika hasiz gero, bere atzetik korrika ibiltzeko.
harrapakarien mundu batean bizi den harrapakin bat da. Eta bere biziraupena doai horiek garatzetik datorkio. Beraz, ez da harritzekoa. Ardiak zoragarriak dira hortan. Hala ere, zaintza eta hartzaintza behar dute, ez aztu, hauek ez dira basa abereak. Hauek etxabereak dira, eta etxabereen gakoa zaintzan oinarritzen da. Aritz Gamboa, eskerrik asko, placer bat, gaur gainera kastak ere erakutsi dizkiguzu eta ari gara usaina hartzen, Eskerrik asko, bihar arte Aritz. Bihar hemen lehenbiziko orduan bizipozarekin jarraituko dugu beste elkarte bat, Marea Urdina ezagutuko dugu. Eta ondoren gure gonbidatu nagusia izango da Josu Gillen kazetaria, Kanaldudeko Arri Salda saioko aurkezlea, 100 saio beteko dituzte, eta bihar hemen izango dugu berari galdera bat eta beste egiteko hori guztia bihar izango da. Orain badakizue eguraldia duzuela eskuragai, ikustazue, ea eguraldi egiten duen. Bihar arte, bibago! Eta bibatzue!